Jurgar egitanaz, etxe bastar enpresatik nator. Atun ultra izostue deku, 60 gradu zero azpitik. Arraina sokan ingo guzena da karpatxio, binagreta bategaz. Tartarra, da atun gordine dodotxo eta nabakie masereta, sojagaz, orizoagaz, apurbet sesamoagaz, pimienta zitximigaz. Da gero inogu tataki, tataki da plantxara buelta emon, barrutik gordine joaten da eta kanpotik sukaldatute. Saltza bateaz, estize mostaza eta kurri dora dekona. Eta bueno, gente guztitzako atribuide probetan arrain gordine, así que posik hauz. Olako igual bermien ez da, olako sushi dendarik, ez ezebez da probetie jateko gordineta, posteko da ez da.